ikastolako jabea. Eta zentatu behar dut nik ikastola! Entzun hon, guk irakaldean papera egiteko bagenu, talguzioa bedurtzea, dozatzea lortuko bagenu, ikastola aurri gabe geldituko liratek eta ez badago aurri, ez da ikastola egin behar. Hori, da, ondorez, ikastolako saioko genuko eta aniruko jaba. Thank you.
bigarren gaizkia, lengua gure ikasle bat bezala sartu zekeela. Aspetta un momento.
gauean, mamuz mozatuko gara, nioetatzen maldila, nekoa mozuko diagula esango diogu. Oh,